izena Jon Maia da, bertsolaria naiz. Israelek gerra krimenak egiten ditu. Palestinarren lurra ilegalki okupatzen du, eta apartheid politika arrazistak aplikatzen dizkie. Israelek ez ditu betetzen Nazio Batuen erakundearen ebazpen gehienak. Ezta nazioarteko auzitegien irizpenak ere. Hala ere, Europar Batasunari eta Espainiako estatuari berdin zaie eta ez diote jaramonik egiten nazioarteko zuzenbideari. Palestinan indarkeriak gora egiten duen bitartean. Genozidioa eta garbiketa etnikoa errealitate nabarmena dira. Horregatik bat egiten dugu Israelgo estatuarekin mota guztietako harremanak hausteko mozioak onartu dituzten Nafarroako dozenako udalekin, eta estatu okupatzaileak nazioarteko legedia bete dezala eta bere krimenengatik ordain dezala eskatzeko. Nafarroako udal horiek historiaren alde egokian daude, eta nazioarteko zuzenbide humanitarioaren alde egiten dute. Konpromiso praktiko eta ukigarrietan aurrera egin gabe, ezinezkoa da genozidioarekin, apartheidarekin eta okupazioarekin amaitzea. Nazioarteko justizia gortearen aginduak betetzeko ezinbestekoa da Israelekin eta okupazioaren eta genozidioaren konplize diren enpresa eta erakundeekin harreman guztiak haustea. Tokiko eremutik ere zerbait egin dezakegu. Frustrazioa eta ezintasuna gainditzeko ekin. Presio egin zure udalari. Jala Nafarroak Palestinarekin duen ekimenarekin bat egin dezan. Eta Israelekin duen harremana eteteko mozioa onar dadin. Gure erantzukizuna geure gain har dezagun. Globalki pentsa eta lokalki egin dezagun. Geure diruarekin ez, geure armekin ez, geure laguntzarekin ez.